1522 urtean burutu zuen Juan Sebastian Elkanok mundu bira. Ordurako gaurko gonbidatuaren baserria altzata zegoen. Orain dela 500 urte altzata zeon. Arantxa Zorrondegik badu zer kontatu. Adi lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion eta Arantxa ongi etorri, zer moduz, ondo? Ni honintan zure baserrin da gauz etorri segure zukaldea, ez da? Kambio, tarteka kambio marda, eh? Urkizu aspi, egia zen baserri, zenbat urteko baserria, eh? Ba, 500 bat urte. Ba, eto jekitzen goba zuen, eh? Zenbat liburu, beteko genitun, asko, ez da? Asko. Han jarraituko zu, ez da? Limusin arrasako bellakin tope. Eta nagun barde bestela. Hori da, honea, zeo zitea. zitea. Ba, zeri bisita txikia ditea. Ba, eskerrik asko, eta elkarrekin ingo dugu gaur, saieskiak ingo ditugu, geho ikusiko zue, ateatakoan barbakoa ikutu bat emango jo, patata batzu lagungarri bezala, eta gero hor nasketa berezi bat ingo dugu, patata gainetik botatzen. Ados? Bai. Ingitun, behakinik, aragi bola eharrak, gaur haber, beha ainako egiten dugu. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Arantxa garatuko izu pausuz pausu nola ibiliko gea, bale? Bueno, ingo deuna da, eltze askarrian sartu, txekorran, saieskila. Baita ere sartuko dugu bertan, tipula, laupusketetan inda, tomateke bai, baratzuri ale pare bat, eta gero mendakau kominua, oreganua, piperrautza eta eskaia freskua. Sartuko ditugu belarrakin eta gosten utziko dugu. Esan deun bezala, behin egozita da honian, orduan ateako dugu, satituko deu eta aldeu. Sartaian markatu, bertako jugo pixka botatzen jun, karamelizatzeko. Halko genuen sartaian egin edo labian. Ikusiko deu nola ingo deun, bale? Gio, lagungarri bezala, ingo ditugu patata horiek egozi. Behin egozita dazkaunian, moztuko ditugu panadera bezala, eta ingo ditugu alinatu hemen ingo deun binagreta berezi honekin. Binagreta baino izango, hola, zoze... Argentinok eta askotan bakizu nola botatzeuen nola esatea tximitzurriak eta asko dela biltzetu. Hori esategu askotan aragiak ez dura loditzen, tximitzurriak loditzen dutela. Aragia ez dojatik. Bai, ba. Eta ingo deuna da hemen. Tipulina darra, hemen dakau soja saltza, ospina modena, sesamua, pipermi pixkat, hemen dakau salda, konzentratua, ere bai botako joula, gio morroia ingo deu, pusketa bat hartuta garbituta aragila erabilire bai, martorria, azukria eta olioa. Eta horrekin tximitzurri hori prestatuko deu, gero nahi dunak aragina aparte utziko deu. Botako jo patatai pixkat, eta gero boltxo bat utziko deu, batzuk aragila bere guztua botatzeko. Eta hau esan da, ekin ingo jo. Ni hasiko naiz, hau martxan jartzen bertan, eta zualde zuazi, nahezunakin. Hori dana txikitu inbieru eta dana gordinean dihua. Beitu, itia dakauna, hasi piperrakin nabazu. Bai, pusketa bat erabiliko dugu. Baina ingo dugu zurituta bota. Bale? Eta zuritzeko, hau tomatia bezala, zurigailuak daude batzuk zerradunak. Eta honekin oso ondo zurituko dugu. Bale? Ordu, nagazu gola pusketa kendu, triangulo horietako bat, gajo hauetako bat, eta hoixek garbitu, zuritu, eta gero lauki txiki-txikitan jarriko dugu, bale? Lasai ibiliko gea, bakitzu zukaldari hona zehala, Bai, hoxe, bai. Lasai ibiliko gea, Bueno, eta kontatu, baserri. Zue familia dihoa bertan 500 urte baino gehiago? Denak bertako. Denak bertakuak? Hoi hori harra izan behar du, ez da? Izatea baserri, o alkilerren izan dako, o bai, ez dakin bestera batea baina ez, da baserria, berez familikoa. Eta hor zehaz, liburua bibitu eta nola esatea arbol genealogiko egin dut, eta arean jokote zeate. Eta noiz eraikin zan baserria. Pentsatzen dut ez da lagoin bezalako izango, hori jungo zan birmoldatzen edo? Bai, badaka pusketan bat erantxita, baino ez gainentzin holaxe da. Holaxe da. Bai, udazkago argazki bat,
ez dakiz urtetako da. Zenbat generazio? Pila bat urte eta... Zenbat generazio? 15, 20, ez dakit, galduta ja. Ez dakit. Ze ona. Ez dakit, asko bai, asko. Ona, Bai. zer da, zure aman aldetiko, aitan aldetiko? Ez senarran aldetikan. Senarran aldetikan, vale. Ni engantxe naiz. Bueno, baino, engantxe ona. Bueno, alesan barkoa. Bai, behi galetu behar. Eta bertan, zeintu bizizate guain? Pues buen bizi gara, Jon eta Mona, senarra, 3 alabak eta ni. Bikain. Eta bertan, baserrin, zerta dedikatu dira bizitza guztien? Animalikin. Animalikin, Eta baratza. eta baratza, eta hortaz bizi izan dira beti. Beti, bai. Eta goendikan horrei usten. Hori, eutxin martza. Hori, izatea zailena, zera askotan pasatzen dira, baina asko goendala 50 urtetik Leheno honea. gendezken behiak, esne behiak, pintok esaten danak. Vale. Baina goendala 20 zerbait urte, esan gero, aldatu inbar genitula eta jarri genitu limusinak. Vale. Diala aragitako Behiak. Behiak, Vale. Bai, ara behi gorri horiek gehienak ikusten dian azelaietan dagoela, ezta? Oida. Vale. Eta kambio hori, zuekin bat etorri da, edo noiz zintzen duten kambio hori? Bai, gutxo gara ni sartu nintzen. Zu sartu zinean nian? Bai, senarra dela nian naizan etxetik kanpoa, atxona da molaia edaden degoratze joazten, eta bueno, bizkalaz erresteko eta ikusteko zerrin belaze askotako etxe dia. Zerrin, pues bueno, dezitu genuen limusenia jartzeko aragitako, lan gutxixi emate belako. Bai, behia, bai, esniak Bai, azkenia behi sakrifikatu esneek dia, jetxin behar dia, une oro bai. goiz eta gauek Bai. jetxi behar dia, eta... Bai, jetxin behar dia, Bai, hori da. bai. Orduko gutxixi okitzatik. Nei bizimoduare bai, behiak ikusten aragitakoak gehiago gustatzen zaizkizen bizimodu dakaene bai, ezta? Bai, leheno Bueno, pasatzea... danetik dago leku danetan, ezta? Oida, Baina leheno adibidez... pasatzean bai, behi pintok beti etxe barrenen okitzezian. Bai. Oin kanpo atatzen dia. Limusinak beti udara alden bintzat kanpoa. Beti kanpoan. Kanpoa, bai. Negune okitzetio barrene, baina normalen kanpoa. Eta Atatzen jo. zenbat behi da azkazu egoantxe? Pues guain txeko horreta guzti 45, hola azkau. 45 txeko Bai. horreta guzti. Bai. Vale. Bai. Eta bertako janaketan, nion itzanean, bakitzaen bolak itezen Bolak iten dituztela, ditu, bai. zuek jasotezuela larretako Bolak historik. eta belar lehorra eta oigu kiten ditu. Oizu egitezuek, gero pentsuen bat edo lastua eta bai hartzen Negu dezue. aldea pentsua ematen dieu, pixka. Bai. Pixka beti orduntxe hasten dia txekorrak bai jaiotzen, da ordun aldada ala iten dieu. Indarrekin eukitzeko, ez da? Bai, oida. Bai. Bueno, eta zuek, usten dut, dana Tolosako aragategin baten saltzen dituela, ez da? Bai. Muñagorri aretekin, muñagorri aretekin. Vale. Bai, hoiekin deba mazkiu urte pilo bat. Bizita guztia beti behaiei ematen aragila? Nik entzun da etxian, 100 piku urte, bai. 100 piku urte, behaiei ematen, Behaiei ematen, bai. Ze ona. Hala amakiu bai. Eta hor, ze gustatzea gehiago? Ni ustez berdin nada. Ba, ni uste begile etxita eman eskiotzia da konturatuko, ez da? Eta kasuelan jartzen bai ezu, lehen gutxigo. Guendik eta gutxio, eta tipulakin jarri eskio, ja? Bueno, Hala da. Hendi gutxigo. Orduan berdin azteitu zue, behiak, bueno, iskua esate zaio, arra da nahi. Emiai nola ditzeo zue? Urrutxa. Urritxai. Vale. Urrutxa. Eta urritxak ni pentsate batzuk utziko dituzue luzeako ez da zuentzako? Bai, segun genetikan aldetikan, Ama ona balin bada eta ze ona dioan? Aurrako uztaitio. Aurrako uztaitio. Bai. Eta gero bertan, bakit, undoko zezena zendutela han, Bai, han zeitzeu. han zeitze aldu, berdinak jarraitze aldu. Bai, zezena berdinak jarraitzeu, bai. Eta, inseminazio orduan nada natural itezu, bakit baten bat igual itezen dutela ere bai Bai, izan ditio, baina aldala naturalak itaitio, bai. Aldala bai. Aldala naturalki. Bai. Eta orduan, inseminatu zitezu, estan agelditzen inseminatu iten dezue? Bai. Edo, bai. Normalian zezenak ez bada gelditzen, pues intentatze deu... Inseminazio artifizialakin. Artifiziala, oida, bai. Baina beti limusina arrasaki da. Bai. Beti limusinak. Eta bertako aragila, esan dezu, eramatezula Tolosako arategira, nola esan dezu izena? Muñagorri. Muñagorri. Bai. Hor bakarrikan, o zuzeneko salmenta eta gaur egun nahin ben modan da hono eta egiten dezue, edo... Ez, normalian behai, bai, porque hoi jaleo bada, hoi sanidad atletikan zuketxean perpasu eta denbar dezu hoi denak iteko. Da, orduan... Bai, ez da lain erresa, ez da? Osa, eta bai, beste... Enpresai beste enpresa bat sortzea da. Oida, beste enpresa bat sortzea da. Bai, oida, beste enpresa bat. Eta nola zu hortauden gizonak, ingaina gizonak kanpo nitezun lan ere bai, ez da? Kanpo nitendu gizonak lana bai. Zenmek ja hunditzen, ongo dia, nian Alabak. Irurak alabak zian. Irurak alabak. Eta, behaiek hunditzen dira eta hasi dira ja animalik iten lanian, edo? Guain estudiok. Guain ikasten. Zenbat urte azka egia? Zarrenako geidazka. Vale. Estudiatzen nahi da Donosti Universiade. Bigarren alanian nahi da, 17 azka.
eta hirugarrenek 12 dazka. Eta, ibiltze aldia hor animaletarten larretan. Beste remilioik ez dio beste remilioik, ez da? Ez da, beste laundu behar danean, laundu behar da. Ez da, beste. Ondo. Orduan errelegu etorriko, hau baingo zikastia eta... Ikusiko deu, baiet esate Hombre, holako baserri eukita ezin da, hori gelditu, ez da? Espero deu bintzat etxiez galtzia. Hori da. Limusinana pasako deu, baina etxia bintzat mantendu. Etxia mantendu, eta gero ere bai etxia mantendu, eta baserritik bizitziare bere xarma daka, ez da? Ba, baina ez da errixa, Ez da errixa, hori garbi da. Bai, oso polita da, bukolikoa, eta baino... Ez da bat errixa, Ez da bat errixa. Ez que gozada, bai. Hai dijana unero manberte bienean, eta... Eunero, Hori bakat ni lagun bat gaina esnetako behia dazkana, saskatekua, han Zumaian goian, eta arek esateu behin giri bat pasazala, kanpotar bat esan zila, joder, que bien vives aquí con los animales y con todo este pasto y el mar alante. Eta esan zionare, bai, eta ni dazkaten zea bi kadera kooperatuta, eta gero ez dakize, eta belauna, eta hoi ez du ikusten, ez da? Ez da ikusten. Hor lan asko da hori dana golako txukun bandentzen, ez da? Ay, qué bonito que vivís todo el día en el campo. Bai, todo el día en el campo. Etorri, por si acaso. Etorri, eta gero gehokuak. Etorri, bilar goitzia jeki bardanean, hemen etorri bardanean, da gauetan, behia unbeiteko daula, eta benga taratonea. Bai, bizimodua. A ber, egia esan gauza polita asko aska, baino gorrak eba ez da? Nola eukitzitu zuen baserri bueltak eta ze txukuna, eta egia esan, bai, jendia jutean nian pentsatzeu hoi, animali janda hola mantentzea, bai. Animali janda bakarrik ez da, nin barra dago, ez da beste remilio egiatzen. Dana txukun mantentzeko. Eta, bai, hori ingozuna da, puntxa bat moztu, eta puntxa hori txiki ingozu. Azala kenduta o kendu gabe igual? Kendu gabe temazu, txikillo, hori pipermina, hori, eta hori ingozuna da txiki ingozu eta hori botako dugu. Vale, hau kenduko zute mendikan. Bai, egia esan, lan asko dago, bai, eta baserri bueltan nik esatetena, beti dago zerbait ingabe, beti zehose, beti biharko zerbait. Nik asko zetan bezala, yo trabajo 8 horas da, etxea, jazta. Ez que me sortzi ordu ez, 24, eta utzi eta alde. Bezala, ez dago besteik. Utzi inbiar da, ez da? Utzin behar da. Bikarra euzki jatak auta. Ikasi inbiar da hori bai, batzutan, ez da? Ez da errixa. Bueno, nik hau hemen sartu ditut, martxan dakau, ja txekor zaiezki ja, eta hor ondo zoaz, txerriki txarraka, ondo pikate. Hoi da, alde undegiena pikatuko dugu, bale? Bai, txiki ja jarriko dugu. Bueno, eta hemen nahi gala, aragikin gora eta bera, jungo gea zarautzeaino, zarautzen dago gezalaga, okelan, takit ezautuko zuen. Atxuz? Bai, da enpresa handi bat ola prekozinatu egititu, eta guain aragitan sartu dira tope, eta erakutsiko dugu behaien txuletak nola dazkaen. Guazen ikustea. Eguardion, Joseba, Patxilasa naiz, gezalaga okelanetik okelanen lan egiten dut, eta gure produktuak erakutsi aurretik, gure kutxuna, gure betizue, gure erraza betizue erakutsi behar dizut. Itziarren gaude, Gipuzkoan, eta betizu arraza da, arraza bat bertakoa gurea, autoktonoa, gizalditan gukin ondoana, txikia, gu hemendietara oso ondo egokituta dagoena, eta betizue dator, behie alde batetik, eta izua, oso basatia. Berezitasunetakoa da, bere aragie, bere zaporea, kalitatea, oso aragi ona dauke, bastatzeko. Baina era berean, da, errendimentuz oso txarra esan dezagun, oso txikia da, errendimentu oso txarra dauke, da, era berean oso ez ezaguna. Ez ezaguna, zoritxarrez, galdu inda, aizkeneko urtetan berreskuratu egin nahi deu, kopurua dakeu, 600 bat buru inguru. Eta, nola, errendimentu txarra dauken, proiektu bat da, betizu hirie sortzeko. Balore geixo emateko arrazari, eta erakutsi jendeai, ze kalitatea, eta ze haragi mota ona daukagun, bertan. Eta guain nahi baduzue, jungo gea gesala gara, eta Julen erakutsiko dizue enpresaren ibilbidea. Ni gezalaga negozioan 3. generazioa naiz. Nire aitona amonak ireki zuen hemen Zarautzen herrian haragitegi txiki bat. Ikusi zuen arrakasta auki zuela, bertan saltzezian, gaur egun saltzitugun produktuak, baina eskala asko txikiago batean. Eta, 2000 urtean ja pauso bat eman zuten, eta ireki zuen lehenengo pabelloia eta produkzioa, pixkaia handitzen hasteko. Arrakasta asko aukizun.
Eta 2010 urtean, zoritxarrez, zute bat izan zen, eta 30 urte ondoren indego lan guztiak, pikuta juntzian. Pabelloi bat ingenun provisionala, hemen zarautzen ebai, eta gero ja, hau gaur egungo pabelloia ireki izan. Egia esan nahiko diversifikauta gaude, 4 marka dazkau, diala Gezalaga, Okelan, Zura eta Kroketa Presumida. Gezalaga pixka zentratzen dagoela sukaldauetan eta prekozin hauetan. Gero Okelanen haragi munduan zentrauta dago, oain adibidez guaiuarekin nahiko aigea importantzia ematen guaiuai, eta gea estatuko 11 hornintzaietako bat. Da gero Kroketa Presumidan, kroketak saiatzea beti aldeun etxekoenak izaten, eta egunero etortzea ondoko baserritar bat guri esnia ematea. Eta Zura da aurkiera atera deun enpresa, nun gioza munduan merkatuan sartzen hasiko gea, eta 5 sabore dazkagu, eta espero dugu arrakasta augiko gela. Eta oain iruitza bat zaizue, berriz patxilasak egin utziko zaituet, idila da Betizuaren haragi munduko bitxikei batzuk ikasteko. Hemen gaude Gezalagako rezepzioko kamara. Gaur kasu honetan, dazkeu 14 hiri. Daude 12 hiri galiziarrak, Galiziatik ekarritakoak eta 2 Portugaldik ekarritakoak. Peninsulako arraza autoktona die, batzu daude arraza maronesa, beste batzu minotoak, eta bat dago autoktona ez dana frisoia. Gure baserrietan asko ikusten dan behi txuri beltza. Eta gero daukeu bat, gure kutxuna dana Betizue. Da oain nahi baizue, jungo gora, eta txuleta bat moztuko dugu, da dastatuko dugu gure Betizue. Hemen daukagu txuleta bat Betizuana eta beste hori da Galiziarra. Minota arrazakoa, Galiziatik ekarritako, hirin txuleta biek. Betizue, haragia oso ona da, indarra handiko zaporea dauke, eta dastatzeko eta oso goxoa da. Tamainen, die oso txiki, eta horrek ditu, 6-7 urte, honek beste 6-7 urte, eta begiratu aldea. Batek pixatuko ditu 25-30 kilo, eta hau jungo da doblea, 60 kilo ingurue. Txuleta pieza bitati kantidai berdina talik, Batetik hemen atako da, haundina atako da, kilote erdiko txuleta bat, eta hemen diatalik lasai asko 8 kiloko txuleta. Guain dastatu ingo dugu. Joseba, badakizu nun gauden, Gezagala, Okelan, zure ondoan, dastatu nahi bazu, bea ze gauzko goxoa prestatu dugu. Urrun arte! Hau papatxi, eta hau paiulen. Oitekoi, behitxukun-txukunak, eharra txuleta ikusenuna, dastatzeko goguak ingealditu naiz, pasatuko naiz, hori obradore onduan daka, Eta hori eskatu, gaina nauzia, txeliz launa ondila da, eta pasako izi, eta gero zenbat itutik, zenbat kroketa. Txuleta behak zuri, eta zugun papareak, ogilla, pastelen bat, eta ingo deu tratu, gaina arrantza elkarrekin jute geha eta dana. Bueno, lagunak, bezarka da ondi bat, eta jarraitu hor, eurrian. Gaina aurten indue, zahautzan, apirilan intzuen karpa hundiba jarri eta txuleta festa eta eta egila esan, atea esan, ona eta dana arraunan alde. Gora gutarrak. Arraunan alda zarautzen, bai. Hori jotarra naina berrite geun. Kortatuko zaigu, Galetik alago gain zarautzea juntzea eta venga. Bai, arraunan aldia alda. Bigarrena, bai. Ona. Bueno, hemen inbiar deuna da, behitu, hau gehiago txikituko deu. Bai, piparra igual geixio, ez? Bai, igual, behitu, bolkete egin, eta dana jun txikitzen nola, raka, bai. Ez papilla bat, baina nola gehiago patatan gainetik botako deun, bala pixkat purean zeagoteko, bale? Ningotena da, egosten jarri patata hauek, eta gero ingo txekorratean, hau birrindu, eta murrizten utzi, bale? Bueno, Arantxa, eta konta iguzu, nola da zure egun bat baserrin? Nola aztezea, adibidez? Egunez ez da berdina izango, no? Antzekotasunak eukiko ditu? Bai, egualdi. Anaimalai janen beti eman bertaile. Egunero eman bertaile, egualdi eta inolarrian. Egunero eman bertaile. Igual, aztezea, ze ordutan jaikitzen zeate? Goizian goiz, euskilakin batea? Bai, oida, euskilakin batea. Egualdi da lehenago. Bai, ez da? Lana gehiago, oten data.
Aprobetxeten, berda, igualdi honai. Horien animatzen da ikusten, nun baserritarrak eta goizian goizo lanian, da esatezu, karo, guain inbiardea, larretako lanak gero guardin ez da hemen egon, nite un beruak ez da? Gero bai, belarretako araien, bai, otak guardin, baina guain mintzatez. Guain ez. Guain ez. Eta konta, hause gauza dituzu, goizian ez natuta nola da egunerokotasuna? Pues jaiki eta horrenaz dago saldu, da alabak eta, pues egun, batzuk eskola, beste atzu lanea, eta ikulua. Aurrena txikorrak inda hasi janak ematen, aurrena de bai bediatu denak ondo dela. Vale, hoi garrantzitsua beti, no? Hombre, porque bete baizaten da, baten bat mehin da, o txekorra pasada, lalangan azpitikan, o beti zerbait izatea. Beti historien bat izatea, ez aburritzeko. Eta, bueno, pues ya hasi, pentsuk ematen, azpi garbitu, belarrak, antxe. Pareatik ordu bi ordu terdi, antxe. Eta gauia, pues, aparte, pues, emakumea bezala, etxeko lanak bai. Etxeko lanak inbiar Etxeko dituzu. lanak, otorduke jarren bardia, buke bazkaltze dugu. Bai, neska, ez animali bakarrikan, ez da? Hoi da. Eta ordu jartzen dituzuzuk. Eta gauzarrez, pues eunian zehar reoten da, baratza ezpa etxian, negun ez zeago gutxigo, baina udaran ja, aztegea, kanpon. Ja, mendik aurrea ja, pues batzuk kanpoateatzen, eta hortxe. Zentuk atatzen, noiz pentsatzen ez esatezu, venga, ja kanpoatako ja, noiz. Gure bai ez zu euri asko inbiar, beste larrak eta dana zapaltze izkizu, ez da? Euri asko dezako meni, gutxi dez. Noiz zemuz pasa zu aurreko urtia indun lehortiak inda. Bueno, hortxe. Justu xamar. Bai, gu bentsat, jendea askoz gehiok ejatu, baina gu bentsat, justu xamar. Libratu zeate. Gu libratu geha. Libratu zeate, bai, zatean jendiak, azkenian iten zitunak 2 mosketa, 3 mosketa, batekin konformatu behar, ez da? Bai. Zueke bai? Bez, bueno, hobeto xio. Bai, hobeto xio biliga, bai. Aurten hoi bai datorrena da, oso behan du. Oso behan du datorrana. Bai, azkenian hotza indu, ondo egoteare bai, ez da? Hotza indu, belurra oso gutxin dut, ebik ez du batein. Karo. Egia, nire hori kontuatzen zen, martxuan da lurra harrila bezala gorra, lehorra. Aste burontan indu nebi pixkatu, baina entzin ez du ebik ez errein. Gutxi, eta gaina intzitun egoiziak eta otzalian da, utarrilean da. Utzi, egualdi ona, bai, baina geho ura behar baina baina sanua ez, Ez da. Bai, kosta zailo. Oso ondo, hola, bai, txikitxo da gau, bikain. Eta hor guain pare bat batzu alere botako dituzu, eta gainuntzeko jungo geha botatzen bai. Perfecto. Oso ondo, nik ingotena da, hau birrindu, belarrak atea ditut, haber pusketa emak gehiatu zoiten hemen dazkau barazkik, behitu, aizkerrak, zoze behitueten. Zari eski honen, ezurra, hau bak izo telebistan magia iten deula, eta hau hemen hila ordu bete onda gixatzen, Bai, ordu batzuk behar ditu, bai. Ordu bat hemen barrun, ez bazue eltze azkarrian sartzen, 3 bat ordu oberko zitun, txamurra gelditzeko. Haure kenduko jot, tengotena da birrindu eta murrizten utzi. Bueno, eta Arantxa, zein da zuretzako garaik politena? Mendik aurra, udaberria. Udaberria, bai. Eharra da, baserrindetan aloratzen astean. Kampoak, hartu beste kolore bat. Bizipoxa, ez da? Beste gauza. Animalik gehiago borobiltzen dira, ez da? Eta ja kanpoateatzen azte gehiago behiak ikuyutikan, da ja beste poix bat izatea. Politiagoa, nien etzago bai. Politiagoa izatea, bai. Eta adibidez, sasoi tristenak zein izaten dira? Udazkena, ja barrena sartzen hasi behar deunian, ez da olako janarik. Eta gaina lan gehiago emateu, aberek dana beti barroa sartzen dian, da gero kakak garbitu behar, da barroa jaten eman behar. Kanpon pasatzea, pues bai, inbehar dituzu, zelaieti zelaia pasa, bukatzen da nianago belarra, baino oso diferente izatea. Zenbat hektarea kudeatzen dituzu hor? Goi momentu ez dakit. Momentu honetan ez dakit, zatek hande bazkau pinuri bat beste botata, eta onditxu inditxu, baina bai, dezente dazkau. Dezente, bai. Osa, indezue pinutiak guain larre bilakatu? Bai. Dezente baserritarrai da olako gauzak iten, ez da? Bai. Azkenian, bueno, elozu neonitzan batekin, horra izala bai larrek eta bilakatzen, eta... Bai, porque aparte pinurik inde dauden zomorro eta arazo daude, eta orduan... Baina, hoi da, esateko, pinuteak endu berri holandatu eta batez jaso ez. Ezerrez. Eta gero mendikan nogoita marutea, berse gertatuko ez da? Gastatu bardezu, pinuk iztomorroa daka, kiston arazok ematen edo, orduan. Partezu larrea, bentsat, etxian baldin maukazu ganago eta baldin maukazu aurrea seitzeko. Ondo etortzen dira, eta. Bai, hori da. Gero, animalita gehiago baldazkazue, baserrin. Ez. Oli askoak eta pentsatzen baiat, ez da? Hoi balke, hoi ketxeako. Untxien bat eta... Ba, hoi ketxeako. Txakurrak beti, ere bai, ez da? Txakurrak beti, baserritan txakurra behar da. Hala, dudi gabe. Hombre, hoi behar da. Gaina baserritan txakurra bizidia posik, eta gaina bere eginkizuna daka, ez da? Beti libre kanpon ibiltzeia. Beti kanpon. Ze txakurra dazkazue? Pues dakau pastora liman bat. Bai?
Godaka bestea hartzeizakur bat, eta godazkao biz jantzakur txikitak. Hori da, dana abixatzeuna, Ez da etxe harrimatzen inorre, orientatu gabe. Gure, bai, handiak itegu, baina Bai, txikiak baina itego, gehiago ez. bestia lo da, eta abixatu iten dio, Bai, hortan dia, zakurrak dia, Bai, behar du, loko etxe honditan behar du. bai, gainea, nire amak asko gustatzen, zeatik askotan bakarri zauden eta Bai. txakurrak eta asko Beti abixatu konpainia iteizu, iteizue, eta abixatu abixatu iteizu, iteue. etxe bueltan baten badabilela. Bai, Hori da. dudik gabe. Bai, oik abixatu iteue, baten badabilela. Gio, batzuk biltze, jantzarrakin da horare bai, ezta? Bai, baina guk ez dazka gantzarrak. Hoi gaiztok Guk izatea, gantzarrak zakurra ebasko. gaizto dira, baina arrantzarrak ez pentsa, Ez, Ostras. Bai, esate nahiko Bai. territorialak diala, ezta? Bai, ala esateu, bai. Guk ez ditxe goioki, baina bai, ala esateu. Bueno, hau, bitu ze gauza xamurra, bituz, nola gelditu zaigun hau. Eta guain ningo diuna da, hola, puxeteta Pusketak. moztu, Pusketakin. eta hasiko geha ja, sartagilan, markatzen, pixkanaka, karamelizatzen, eta hori, xamurra usten. Kanpotikan kurruskari, eta barruan xamurra geratu da dila. Bueno, ningo dugu moztu, a ber, zemuz mozteten dena, Buah, mantekila bezala dago. Oi, egosi beharrien bakarri laben, Joseba? Baitare, hau, laben erretare bai. Nire aita da amorratua, saizkia labian erreta. Eta gaina gustatzen zai, hola, potolantzea moztutan, rabea sartu, esateu finan lehortu dela. Bai, Eh? gustos. Gustuak, a ber, geho, Bai, ba. plantxan o sartaian iteko edo barrian, nahi fina naio, Bai, segun zertako nahi dezu. Hori da. Bueno, hau moztu dut bat. Hoi da xerra bezala, batzu gustatzen zaie memea, eta bestatzu lodi, Hala da. Zu zertzea, en fina o lodilla, salia, xerra? Lodillo eta gutxina. Lodilla eta gutxina, ezta? Gutxina, bai. Hala bihardu, hala bihardu. Horatik esan dizu, geho, argentinoko botatzeiela gainetik, aneske beharko garagilarrek zozerrak. Aztu ite zaie jarri huela. Aragilan jartze huele hortzen, Zer bat iten duen, Ezkondu ginean, ezkon bideia ara junginen Argentina. Argentinara, nida katarreba bat argentinarra, eta dana asko inda guzteze, aragila asko inda, arraia asko inda, bestia asko inda. Etxean aguna dakate, esate jo, zu basarriko umea izateko aragila jarri eta aztu. Lehenokoak den pixkat hori daka, ez dakit izan gaitzak ekiteko, o ez dakit zergatikan, baina lehenoko zarrak hemen bai asko indakuak dira, ez da? Nigen kanbio, nire gutxi. Nire bai, gutxi. Hola, zartaia ikusi dezala pixkat, eta... Illa salto kateatzeala, illa salto kateatzeala, Bai. Platera nan gehatu dezala... Odol pixkat. Bai. Bueno, ingo deuna da, beitu, hau hasi zaigun murrizten, hau behotzen hasikoa, eta ingo deuna da, bertan jarri zaieskiak, suabe, baina 5 minutu berko ditu, alde batetik da bestetik markatzeko. Hau etzaigu lehortuko, nola gixeuta dakaun, beitu, Ze gauza dana, Hoi da hon bezala. Da hon bezala ere bai, gatzal hoia bota eta barroa, Bueno, jarriko ditugu hemen, eta bitartean zeiru dute zaizu erreportai bat ikustea juten bagea. Osondo. Osondo, beitu, jungo gea Hernari daño, eta bertan dago Rioja taberna, eta prestatu dugu eundoko almondigilak. Oazen ikustea, ara iguela goxo-goxua, oazen area. Kaso Joseba, Hernanin gaude, Maria Jesus naiz, Rioja taberna erakutsiko dizute. Venga. Nik honea etorri baino lehenago egiten nuen lana hotel jauregi Hondarribian. Eta orduan, taberna batera zan nola zegoela norbait hartuna balin bazun eta horrela, eta 1969 hartu genuen taberna, eta ordu ezkio, hemen segitzen dut bizemeakin, laguntzen haute, nire biloban, nire koniatak, eta bueno, laguntza fatarik ez da. Eta hori zamena dakaizkit asko, herri honek hemen hau dana. Asko. Ikide txotx, izan du naiz Gaiztoko alkatea, Korrikako lekua eraman dut, izan dut dana, izan duten guztiak. Orduan nola, inbeste opari izan dituzten, bat ezin dut esan. Danak istimatzen ditu, eta hemen dara izan dizuen nire historia, nola izan dudan, oso gaztetan etorri nintzen, eta venga, etorri dano, nikirekin sukaldea almondiga prestatzea. Venga. Gaur prestatuko ditu, Rioja taberna prestatzen ditugun, albondiga, betiko albondiga. Egiten dira ostegunero, eta orain esango dizute. Aragia.
haragi ona. Gero, hemen, hau prestatzen dut haragiain astutzeko da ogia, esnea, baratzuri pixka perrejilekin. Nastutzen dut haragi honekin. Honen daka, kalabaza, orrua, tomate pixkar eta haragi salda. Eta gero, ogirina behar duna. Olio txantxa bat, oliba, gatza. Orain botatzen diot, hau. Haragia da garrantzitsua, zati beste guztiko onak izaten dira. Nire amak egiten zituen horra. Eta ni gero, hasi nizan nola egiten, eta jendea nahizun, eta orain, pues kaleako, etxeako, eta leku guztiako. Ikastolatik etortzen ziren, bokatan bila, eta eramaten zituten, igual 30 bokata, o gehiago, haik emantziaten fama. Aurraik emantziaten fama albotni gana. Ikusten dezue, hau, nola dako, guain honi. Botatzen diot, togirina, asmoak endun taberna, ustea, zergatik ja, pues nire 80 urte baditu, nire semeak eta ja ez ustuten nahi segitzea, baina nik ez dut utzi nahi. Orduan jartzen dituen, pues pintxoak, mozorian, odan nire etxea, ni badakat etxe ba, lotako pensioa, ni bizi nahi hemen. Eta nire gustatu zait hau, hemen egotea. Jendeak goizean goizetik etortzen da, nidak goizean, zein etortik edan, 7, 8. Eta hori da, gure martza eta hemen egitzeko asmoatek, ondo egon arte, zer noizu esatea, ni beti esaten naiz, izan du naizela, tabernera privilegiada. Ni beti egiten te, nahi dutena, eta nire alde. Prest daukau hemen gainau. Orduan nola olioa ere prest dagon prejitzeko, pues oraintzen prejitu, jendea etortzen da, taperrarekin etxea etortzen dira. Eta beste batzuk etortzen dira taperri gabei, eta maiezu, jartzen dira taperrak. Jartzen diotek eta tapa galtzen dira, edo taperra galtzen dira, igual dauk, nahi berdintzaiz etortzen dira, etxekoa dira gana, eta hori da. Ez da taberna normal bat. Guain ari nahi saltetan sartzen. Hor, egon behar dute, egozten goxo, eta hemendik ordu erdi batean, albondigoi daude jateko. Joseba, hemen gaude Rioja tabernean. Albondiga prestatu ditu, eta bueno, niri gustatuko biake, zu etortzea, zu probatzea, jatea, baino, eskuntzak inez, kurasanakin, esan naute kurasan, oso onak egiten dituzula, bat nire koinatantzako eta bestean netzako. Así que, Joseba, agur, naizun arte, agur. Ze ona, bikote, ze ondo zabeten horrexeita bukaeran, Eta ze almondigila eharrak, Ze itxura, Arantxa. Probatu behar. Probatu behar, bai. Itxura eharra behintzat, hemen goguak ingelditu geha. Horrek gogu aurruna. Bezarka da ondioa, bikote. Horrela jarraitu, eta kruasana bakizue, nahe zuen ian ingo deutratua. Buxo ondi bat. Bueno, gurean jarraitu gero, hauek hemen dazkau markatzen. Hemen goitugu, huelta, eta esan detena, jungo nahi zebai, zuku hau pixka botatzen, pixkat, ez lehortzeko, bale? Bai. Orduan pixka botako jau, markatzen jungo bat, honekin lortuko deuna da, ez lehortzia, eta gero bastarrak pixka karamelizatzia, bai. Bale, horra botako jau, bale, eta horretziko dugu murrizten. Bale, hau ingoen nik iragatzi, eta loditasun pixka gehiago berbau, harto irin pixka botako jo, ja, puntxuan jartzeko. Eta zu lagundu jasua bukatzen. Inbiarrezuna da, ja, hemen diko jara txikia bota, saltza bota, hau modena da, sesamo eta soja. Bota dena eta gero olio pixka, bale? Kutsarilla bat, Joseba. Bai, emango izuten den. Pare bat kutsarilla, eta hemen ikutizuna zuneako, bale? Bueno, eta nik inbiar ditute bai, palatxo pare bat hartu, eta haragi horrei, buelta eman. Baina, kutsara alka bat hola, hogeixi igual. Hori pixka gehiago, zaitu horik zeu zaina honakan, hori da, salda konzentratua. Salda konzentratua. Bai, kriston zaporia daka. Vale, eta hemen haber, vuelta matioten, eta puskatu gabe. Lase eman berdio vuelta hone. A ver, egia esan usai bada hemen ja, Joder, alimenta. Alimenta. Oh, deituela markatuta pixka. Ondo. Vale. Bueno, eta baratza, bakit zure etxea junginan han ingen ditun almondigila batzuk, etxeko porruakin izoztuta zenula eta moztuta, ergi goratzen naiz, Konferadoran. Bai. Bandala, Gero,
han zendu, bueno, bertako tipula, azenaiuak, danetik italde zuen, bai. Etxetikan, bai, eh? berdin seitzen dugu, bai. Zenek kudeatzeu baratza guzti, zuke bai? Gehiena amona ibiltza, baina bai, launtzea, bai. Danon artean Guain pixka. egia, pues guain da temporada, pues hoi, patateitekoa, hilarra, eta hoi denak. Patataitan amatu duzu egon dik, eh? Bai. Hombre, jani merde, Joseba. Bai. Deno jate deu? Dena jate zu eta ez gutxi gaina, ez da? Hoi da, atea kontuzen bagean. Bai, denak. Eta, adibidez, guain, udaberrin, ze sartu ezuen? Ilarrak, piperrak, tomatetan etikan sartu aldezu pixkat. Oandik angoiza da, gure txian da tomatentzako oso gutxi da, gu guztien da 25 metroa bizikea. Vale. Eta Alturan zaudete. Bai, eta orduan, xabe, hilarra de, badakit jende pila batak iladaka, koizkortuta. Bai. Gure txian berandugu etortzen da. Berandugu saltze zuen, bestela izoztun batek edo dana guetan beranduzteko arriskua. Bai, berandugu, bai. Vale. Dena. Eta, aber, zein dia zuen baratzako produktu izarrak, zein dianak falta behintzat? Babarruna, hierra eta Hartuak patata. jartze alde zuen beti bezala, nola jartze zuen, bai, eh? Bai, ez da, hile falta. Hartuakin, hombre. Zer jartze zuen, hartua eta babarruna batea, o aurrena hartua eta hortik gamarregunea? Aurrena hartua, eta zen bate eta gunea? ja koizkortuta daunia. Osea, ja, hoi bat hilabete pasadanean? Bai. Ja ikustanean ja koizkortua dalo gorpuz pixkata gala hartuak hartuta, orduan babarruna. Orduan babarruna, vale. Badago jendeak iten duna batian, baino... Bai, guk adibidez batea jarri izan dugu, eta gilo jartzen nun batea, baino... Hoi da, jende pixkat lagatzen bai aurreatzen, geho errexago, bai, porque normalen bestela babarrunak hartzen dio bide aurretikan, orduan da hobeda, bai. Arraitzu da una salda honek, Arraitzen mamatu. Bai, arraitzu mamatu. Barazki asko bota dio, eta gainea, kolore hau daka, zeratikan barazkiak eta aragila ez dugu markatu. Indeu, txurillan esatean bezala, bai, saldan. Oizurago, beti, zoze desberdin iterren, Bai. Hau guain kenduko jo hemen bakizue, batipulan eta pipe tomaten azalaketa, harik eta fibrak, eta guztiko du ja txukun. Eta hori ingo dioguna da guain, hartu irin pixka bota loditzeko. Hau hemen, hau nea. Badau beste truko bat, Joseba, loditzeko irina eta olioa. Eta masa batin. Masain, arekin loditzeko. Hoi guk, ere bai, leno, adibes, harto irinan eta guain nahiko nobeda, da. Gu leno jatetxen idak beti ukitzezula, rus deite zuen. La Rouge, frantzesetik antzitorre. Eta haiek ukitzezuen gurina eta irina, mantekillakin, berdina, baino mantekillakin. Eta gu eukitzen gendun beti, hotgailuan, beti pusketa da prestatuta, eta orduan saltzak eta egiten zianian, pixka loditzeko, rus hori botatzen zitzatzion, eta gero horrekin ligatu itezan. Olioakin berdina, baina guk ez dakize igual frantsesak eta oso gertu. Horte juteia gauzak ikasten. Bai. Eta egia esan ikutu garraten du. Guain, errezago izatea, praktikuo, zeatikan hori eukitzen bazu, etxian, batzutan erabiltzen bazu, 15 unian behin, enrantziatu itea, eta izorratu itea. Baina adibidez hartu irina nola beti prest dakaun, honei guain urgoi bota honea, ontzi txiki baten, goiaraka bat, oso praktikoa da. Egia esan bestiak ebai zapore pixkat ematen dio, eta honek ez dio zaporeik ematen. Baina, bueno, hoi da oiturak, bakoitzak dakan teknika erabiltzia, hori honena bakoitzak beri erabiltzia. Hemen, ur pixka bota, hau urtu, eta ikusiko zuen, hori bai. Egon behar du irekiten. Askotan gertatzea, hendia botatzei gola epelian, botatzei oso eta ez da loditu. Pixka gehiago botatzei oso eta ez da loditu. Eta gero irekiten astean nianua krema pastelera bezala, gartu zaizu, masa bat inda. Orduan, nik gomendatzen dut pixkanaka botatzia. Nik hau indez, guain esne bat bezala emateuna, botako jo pare bat goiaraka da, eta gero gehiago berbauk botako jo gehiago. Nik kroketaken askotan pasatzen zait. Kantidadek, nik ez zait kantidadek zei bitzetxuten kroketak egiten. Ojimetro. Nik hau joitetxu denak. Beha, jutea, ikusten duten loditzen di joan bezala, niko oso lodiro, geixio bota. Nik beti, hola iteitut, bexamelak eta... Nik beti. Gaina, neurrikite jarrita manlin bazkak, beti esnia, ogeio bihardet o gutxio ber, segun zema berotzezun, eskatze ogeio gutxio, hala da. Baina, bueno, normalen guk bexamela iten deu, kroketantzako balin bada, 150 irina, 150 gurina, litroko. Jo, gatza, eta litro ze botatzen jozu esnea? Litro bat esne. Nik saldakin itetxu. Saldakin ebai? Bakarri salda o saldat esnea? Salda. Saldakin? Ui, piu, zapore harra, ez da? Hoi nire amak iteitu, gabonetan itetu gaina beti, leheno gehiotan itezu guen gabonetan itetu, hola, oliaskon kroketak,
eta hori itezun badakititezula esniakin, Ez eta baitare salda azalda bakarrikan, botatzen. salda bakarrikan. Zu salda bakarrikan, Bai, alabazarrenak esnekin arazok egokitzaitu, eta Vale. hasi nintzen hortikan desuna, zenekin lezakiten da, probatu nituen saldakin da. Kistonak, ez da? Saldakin, bai. Eta nola gelditzea bexamela, ez da intxurila geldituko gola, Ez da hain jagatzen, hombre, Pizka textura hartzeu honekin pixka, hola, pizkatola, kolore honekin edo? kolore hola marroska xoagoa, Vale. esniakin baino, Vale. baina ez mundiola Hemen ja dana bota diozu? Bai, dena botata Dena daka, bota diozu, bai, ba. dena botata daka. Eara tximitxurria. Bai. Gatza igual bota falta zaio, ez da? Ez dizutela eman. Ez dira bota gatza. Gatza bota, eta xibuletare bai, ingosuna da moztu, tipulin adarra, eta bertara bota, vale? Vale. Hoi, erdillako gola hartu, vale? Behitu, eta hemen, behitu, Behitu nola daka hon. Gorputza polita daka, Bai, guandik nola nahiko xoa xamar, ingo diuna da, pixka gehiago bota. pixka gehiago bota, bat, bi, buelta pare bat eman, eta ni uste hau jasoko gula dana, Deixentako, baina bera, gazteak beste gorputz bat hartzen, Botako jo beste pixkat, eta ze gorputza. Eta hemen txutziko dugu hain murrizten. Horrek iteun Batera bai. zekin jautzi dezala. Hoi da. Napatzia hola pixa. Batzutan gelditzea ura bezala. Bai. Eta honek iteuna gainea, ligatu iteu. Koipia eta likidua. Eta orduan Likiak. ez da Bai. gelditzen grasa eskinetan da hola. Baitu, hau ilisto dakau, Hau, baitu, barrutikan ze xamurra gelditu zaigun. Bai, Ai, ama. Hona gainetik gehiatu da tostatuta. Bueno, bagoaz. Honei beste bueltat emango jot azkenengoa. Hola, xe. Azkenengo buelta emango jot. Inbiar deuna da patatak moztu. Eta platera aratu. A ber, hau. Hola, jarriko tenteka, a ber. Oh, eharra indu gorkoan ebai. Eharra itxura. Vale. Hau la, xe. Hau ja itxaldu ingoet. Hor utzikoet berua mantentzeko. Eta patata moztuko ditut platera aratzeko. A ber. Ba, ni joa. Harriko da hemen. Patatatxo batzuk. Bueno, lehen esan de panadera moztuko nitula, baina ni uste nola sala infinakaen, lahako ditut patatas gajo esatean bezala. Takotan. Haure harrein dugu. Bueno, eta patata, eta zenbat, patata asko ite aldezu ere bai etxen. Ez da barko. Etxeako gaina. Bai, etxeako gaina, hoi da. Bai. Etxean, negua pasatzeko. Negua pasatzeko. Hoi da. Hoi, gero gambara, bildu eta gambara. Gambaran. Urte guztien iraita aldu egero. Ba, egun ze klasiten dean. Batzuk bai aguantatzen, bestatzuk ez du aguantatzen. Eta ze klasite zuen Mona Lisa edo Bai, Mona Lisa, agria, denetatik. Denetatik. Zein da ondoen irauteuna? Agria gehiena, hola, Agria. pixka eta aguantatzen duna, bai. Horrela, eta horrela. Orduan jarriko ditugu hemen. Gajo batzuk horrela. Eharra indu gorkoan bai. Ai, ama. Bueno. Ni uste platera eratzeko patata batekin nahiko dakaula. Gio gainuntzeko moztuko ditugu. Vale. Inbiar deuna da. Hau, ateako ete bai razio bat honea. Gainuntzeko. Bueno, orduan, zure aragila topatu nahi badeu, tolosagun berrera, arategira. Nola esan dezu, errepikatu hemen danak ondo enteatzeko. Oñagorri. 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 Nunda osea eski tolosan hoi? Hoi, Tolosan, kalle principalen. Kale nausian, Kalle nagusian, hoi da. Ona. Arategi bat, ponmundu guztiak ezatzeko. Esatezu, guandala egun urte baino gehiago sortela. Hoi da. Orduan betiko garategi bada, ez da? Hoi da. Bai, bai. Bueno, hau listo. Jatorrak, ondo. Bai, ez da? Bai, zuekin neukiko zuen harremanaiak ez dona, ez da? Betiko esatean. Hoi da, hoi da. A ber, Urtek. hau, ontzitxoa, onditxa margat, bueno, hemen jarriko dugu. Tximitxurria hemen, laungarri bezala. Horrela, jarriko jo. Bueno, ingotena da platera eratu eta hau geho jarriko dugu gu launtzeko. Bai, alamene jarri eta sobratzen dana. Hau, patatai botak pixkat horrela. Tximitxurria. Eharra. Eta, bestalde, aragilei botako jau. Hemen indu. Arantxa, azteko eta behin, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko gudanoi. Horako aragi goxua ekoizteagatikan, eta baita ere gure bastarraketa olako txukun mantentzeagatikan. Bai, eskerrik asko. Zuei. Bueno, lagunak, hemen txeak hau, gaurko saieskila, patata eta tximitxurriakin, eta Arantxa, nahez unien berriro etorri. Bai, zuek esan. Ni okungo naiz bizitan berriro, Bai, bazera. torri lasai. Agur, bihar arte, lagunak.